Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Kaixo eta ongi etorriak bertze egun batez Unat magazinera, gaur otsailaren 24. eguna dugu, hortzirala eta gaurkoan bi elkarrizketa aski interesgarri izanen ditugu. Alde batetik, Paul Urkijorekin egonen gara, bera Irati film ezagunaren zuzendaria da, hain zuzen ere, gaur estreinatzen den pelikula, hemen Iruñean ikusteko aukera izanen da, eta bertze zinema haunditzetan, eta beraz luxuzko gonbidatua gaurkoan. Bigarren elkarrizketan, Euskal Herriko pentsionusten mugimenduarekin egonen gara, izan ere biharko egunean deialdiak daude hiriburu ezberdinetan, eguerdiko 12etan osasun publikoaren alde egiteko. Pentsionisten mugimenduak ere bai bere aldarri propioak kaleratuko ditu, eta nola ez, osasun publikoaren defentsan aterako dira, izan ere ulertzen dute, adineko pertsonek, bereziki erabiltzen dutela zerbitzu hau, eta beraz, beraiei ere bereziki eragiten diela, egoera prekario horrek. Guzti hori kontatuko digute datozen minutuetan, baina hori baino lehen has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1917 urteko otsailaren 24ean, Petrogradon, Errusiako txarraren hiriburuan, altxamendu batek Nikolas Bigarrena txarra abdikatzera behartu zuen. Errusiako iraultza hasi zen horrela. 1918an, New Jerseyko DuPont de Arlington fabrikan nailonezko lehen produktu fabrikatzen hasi ziren, hortzak garbitzeko zepilloa. 1950 urtean Manuel Sabater anarkista fusilatu zuten Bartzelonan. Eta 1981ko otsailaren 24ean Antonio Tejero teniente koronelak bere burua entregatu zuen, 20 orduz gobernua eta Espainiar diputatuak baituta eduki ondoren. Gaurko lerroburu nagusiak. Hamaika pertsonak eta erakundek Nafarroko gobernuaren kirolaren sariak jaso dituzte 2022an egindako merituengatik. Hiriak herritarren zerbitzura eta ez eliten esanetara egoteko politika publiko berriak egin behar direla uste du EH Bildu. Lan berdinak egiteagatik soldata berdinak kobratze aldarrikatu du Labek soldata arrakalaren kontrako egunean. Nafarroko gobernuak nekazaritzako aseguruako arpidetzeko laguntza 4 milioiraino handitzea erabaki du. 25 pertsona inguruk ingurumen kezkak eta proposamenak partekatzen dituzte Iruñeko udaleko ekintza klimatikoko taldean. EH Bilduk uste du diplomazia eta elkarrizketa direla gerra gelditzeko tresna. Helduentzako igeriketa kanpainaren hiruileko berri baterako izen emaiteko ostegunean ireki dira. Hiriko 5 kirol instalazioetan hastapen, hobekuntza eta mantentze eskolak proposatzen dira. Hainbat bortziritar elkartu ziren hortzegun arratsaldean Lesakako plaza zarrean osasun zerbitzu duina aldarrikatzeko. Goazen baitere, agenda kulturalarekin. Eta hortziralean, Arrosadiako liburutegian 6etan Ipuin kontalaria, ordubetez Maitane Perezek ipuin berri eta zirraragarria kontatuko ditu. Gaia, elurrezko ipuinak. Eta Zurrunka teatroaren eskutik, Itzal antzerki laborategia, gorputza eta maskarak, atxaldeko 4:30 6etara, 6 urtetik gorako aurrei zuzendua. Eta larun batean, Zuregatik rock, Donibane,
Bortz urte zugabe, bortz urte zurekin. Otsailaren 28ean erran bezala totem aretoan lagunkide ezagun ez ezagun belaunaldi berri askok elkar ikusiko dute. Jaialdian zartako, arkada eta afu talde kontzertu eskainiko dute totem aretoan bertan 8:00 aitzinera. Eta baita ere, egunkarien azalaren errepasoarekin egingo diogu, errepasoa gaurkotasunari. Diario de Notiziasen kasuan, lau nafarretik batek eskura ordaindu zuen etxe bizitza. Horixen, lerroburuan. Iaz egindako 6.416 eskuraketeetatik, 1.463 hipotekarik gabe ordaindu ziren. 2017ko eta 2019ko erregistroak gainditzen ditu higiezinen jardueraren aldi garrantzitsua baita. Adreiluan egindako inbertsioak maksimoak ukitu zituen 2022an. Argazkian gizon bat eraikin ondatuen hondakinen artean dabil eraso baten ostean. Izenburuan urtebete gerran eta 8.000 zibil baino gehiago hilda. Putinek eta Zelenskik euren etorkizuna eta herrialdeena markatuko duen gatazkan baten bi aurpegiak erakusten dituzte. Berri gehiagotan, 97 ikastetxek ikasle behar zuen indizea gainditzen dute, eta kostuak eta mesfidantza politikoek trafikoa transferitzea geldiarazten dute. Diario de Navarran argazkian gizon bat negarrez ari da Dnipriko eraikin suntsitu baten aitzinean. Izenburuan Ukraina 240.000 biktima baino gehiago ageriko amaierarik gabeko guda batean. Pedro Sánchez Zelenskirekin bildu da eta 10 Leopard tanke agindu dizkio. Berri gehiagotan, Nafarroak errentarekin lotuko du 3 urtetik beharako seme alaba bakoitzeko laguntza, UPNek salatu du gobernuak herrialdeko gainerako familiak baino okerrago utzi dituela, hemengoak eta azkeneko berrian Jose Maria Arakama instituzion Futuroko lehendakariaren hitzak. Nafarroari kalte egiten digun aldagaia azpiegitura da. Gara egunkarian argazkian Donetskeko udalerri batean bombardatutako eraikin baten arrastoak. Izenburuan, konponbide azkar baten itxurarik gabeko urtebeteko gerra. Ukrainako inbasioaren lehen urteurrena eta horren ondoriozko gatazkaren fase berria bi aldeek belizismoaren kutsua areagotu duten une batean iritsi da. Hurrengo irteera diplomatikoaren aukerak bidera ezina dirudi. Berri gehiagotan, Gorka Bueno ingenieriaren hitzak Zubietako erraustegian kontrol automatikorik ez egotea oso larria da administrazioaren aldetik, Estatu espainolean 6 euskal udalerri ageri dira amiantoak hildako gehien eragin dituen 10 lehenen artean, eta irati zinemetan, sorginkeria eta ezpaten epikotasuna gure Pirinioetako oihan ikusgarrian bizi da. Eta berria egunkarian Donibane Loizuneko ikaslea espetxeratzeko eskatu du fiskaltzak. Jerome Bourrier, Baionako prokuradoreak adierazi du erantzukizun penala egozten zaiola Lizioko irakasle bat labana ziltzea leporatuta atxilotu duten adingabeari, buruko eritasunak ez duela iritzita. Argazkian, Justo Ezenarro, Itziar Nuño. Argazkian, Justo Ezenarro, Itziar Ituño, Edurne Azkarate, Paul Urkijo eta Eneko Sagardoi. Atzo, Bilbon egin zuten aurkezpenean. Izenburuan, mitoa zabaltzear. Gaur estreinatuko dute irati filma zinema aretoetan. 8. mendean dago girotuta eta euskal historia eta mitologia ditu ardatz. Bertze argazki batean, Aitor, Guizi eta Josune Arakistan. Ez dakigu untza itzuliko den oholtzetara, baina beharrezkoa zaigu atxeden hartzea. Izenburuan, Errusiak Ukrainan egindako inbasioa gaitzetsi du Nazio Batuen erakundearen batzar nagusiak, eta bertze berri batean, Zisjordaniako erasoaren ondoren Gaza bombardatu du Israelgo armadak. Eta Euskal Herria irratian, 8 urte dira espetxe politikak antxo eraman zuenetik eta jaialdi batekin omendu nahi dugu gure laguna, horixe errandutena. Donibane auzoak jasandako errepresioa oroitzeko musika jaialdia antolatu dute. 8 urte bete dira Xabi Rei Antxo Puerto 3 espetxean zendu zenetik. Bertze berri batean, Manex Salesmendi eskiatzailearen hitzak 15 kilometroen lasterketan helburua sentsazio honekin amaitzea da. Eta azkenik, Laida Aldaz, dantzariaren hitzak,
Artisten lanaldien intermitentzia konpentsatzeko orduan ez dira kontuan hartzen prestakuntza lanak. Asteburuko eguraldia. Gaur hortzirala temperatura hotzak jarraipena izanen duen arren, giro eguzkitsua gailenduko da eta ateri egonen da. Eguzkiak eta hego-haizeak kantauri isurialdean temperaturaren igoera apur bat lagunduko dute eta bertan maksimoek 10-12 gradura hurbilduko dira. Hegoaldean aldiz ezer gutxi aldatuko dira. Iluntzean berriro ere barnealdeko hainbat lekutan izotza botako du. Bihar larun batean goiza arras hotza izanen da eta barnealdeko hainbat lekutan eta Gipuzkoako kostaldean izotza botako du. Tarteka erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko diren arren giroa argia izanen da. Arratsaldeak aurrera egin ahala, hodeiak ugaritu egingo dira eta arratsalde gau partean euri apur bat egin dezake. Ipar partean batez ere. Kantauri isurialdean izan ezik, gainerakoan maksimoak zertxo baitikoko dira, hala ere temperaturak hotzetik jarraituko du. Eta igandean ez egonkortasuna eta hotza areagotu eginen dira. Giroa goibela izango da eta prezipitazio apur bat eginen du, egunak aurrera egin ahala elurkota jaitsiz joanen da eta eguna amaitzerako 800 metrotik behera egonen da. Nafarroa hegoaldean hodeitza ez da hain trinkoa izango eta apenas egingo duen euririk. Hala ere, ziertzoa oso zakar ibiliko da eta aroa nabarmen hoztuko du. Eguna hotza izango da, temperaturak behera egingo du eta ipar haize biziak hotz sentsazioa areagotu eginen du. Berriro ere barnealdeko hainbat lekutan izotza botako du, baina ez du bezperan bezain handia egingo. Irati film entzutetxua Nafarroko pantailetara etorriko da, noiz eta gaur bertan estrenatuko da hemengo zinemetan, bertzetokietako zinemetan ere, baina hemen Iruñean behintzat ikusteko aukera izanen dugu. 8. mendean kokatzen den film honek, gainera, badu loturaren bat, edo bat baino gehiago, segurazki Nafarroa, gure Nafarro honekin, ez baita kasualitatea Irati deitzea nekoren bizitzaz ere solastea. Bueno, Paul Urquijo, Arabarra, zinema zuzendariarekin, hain zuzen ere, pelikula honen zuzendariarekin eta gidoilariarekin edo, hor egon da idazten baitere gidoia, berarekin solasteko aukera izanen dugu, beraz, luxuzko gonbidatua, hain zuzen ere, Irati filma estrenatzen den gaurko egun honetan. Arratsaldeon, Paul. Apa, arratsaldeon. Mila esker gurean egoteagatik. Paul, erraten genuen, badu honek, pelikula honek loturaren bat Nafarra honekin, ez? Edo bat baino gehiago, behintzat. Bai, noski, Euskal Herriko mitologian eta Euskal Herriko historian dago errotuta, ez? Pelikula, historia eta mitologiari egindako omenaldia da. Eta, Nafarroako edo Iruñako protoerresuma horretan, 8. mendean dago kokatuta, ez? Iratiko Oiana eta Pirinioetako zonalde horretan, eta, garai horretan, non erlijio kristaua ari bazen, estendik guztietatik, nola Euskal mitologiako izaki horiek, nola mantentzen ziren gure Iratiko Oianan. Horrekin, Paul, Iratiko Oiana uste duzu zerbait ezagutuko dugula? Hor pelikula ikusterakoan, ezagutzen duena Oiana nolabait ere hor errekonozituko du zerbait? Bai, niretzako funtsezko gauza bat izan da, mitologia hori naturarekin guztiz erlazionatuta dago, eta Iratiren pertsonaia Iratiko Oianarekin, ez? Eta naiz eta beste leku askotan grabatu dugun, azkenan zinea Frankenstein moduko bat da, ez? Hartze dituzu lokalizazio asko, fikziozko narrazio bat eraikitzeko, baina Irati hortik abodiko altuan eta bar, grabatu dugu, eta ikusten diren parajeak, Pirinioak, Irati Oianaren general horiek Iratin grabatutak daude, ez? Eta bertako ibaiak, eta basoak, eta orduan nik uste mendizalea den jendeak ezagutuko dituela. Ez bakarrik horiek, baizik eta Euskal Herriko beste paraje batzuk ere, ala nola,
adibidez, Oñatiko Harrikrutzeko kobazuloa, Pozalagoako kobazuloa Bizkaian, eta Araban adibidez, Lez kobazuloko sarrera adibidez. 8. mendean kokatua, erraten genuen bezala, kristautasuna nolabait ere ez, iristen ari da, talka bat hor, hemengo sinesmen pagano hoiekin, edo behintzat kristautasunak pagano deitzen dituen hoiekin ez, Karlomagnoren gudarostean hor nolabait ere hasten da pelikula, ondoren, enekori, horko enkargatzen dioten, nolabait ere, herri hau babesteko, ardura hori, eta, enekok nolabait ere gero bere aitaren gorpua ere berreskuratzen saiatuko da, eta horretarako iratirekin, izaki bitxi horrekin egin beharko du elkarlana, eta horretarako gainera irati, oian berezi horretan sartu beharko dira, non izena duen orok, izana duen, pixket hori izango zen nolako sinopsi moduko bat. Aipatu dugu zerbait, Paul, Nafarroaz, erran daiteke Nafarroko erresumaren ez dakit, sorrera kontatzen dela modu fantasioso batean, edo akaso gehiegi erratea da? Bueno, fantasioso baino simboliko, ez? Pixkate kokatuta dago niretzako historian eta leyendan arteko marra edo muga horretan pixkat nabegatu egiten du pelikula. Gagako gatazka ikusiko dugu, era oso legendarioan, naiz eta historialariekin hitz egin dugu, ideia hori lurreratzeko eta historiarekin fideltasun batzuk mantentzeko, ez? Baina bestalde ere, iruditeri legendario eta mitologiko hoiek ere sartu nahi izan ditut pelikula eta bien arteko nasketa bat egin, ez? Hala nola adibidez, Nafarroako familia nobleak banukasi musulmanekin zituzen erlazioak ere sartu nahi izan ditut, pixka testu inguru historiko hori eta Euskal Herriko leyenda mitologiko horien arteko bitartean mugitzen da pixkat pelikula, ez? Izanik ere, garai horietan sinismen horiek mantentzen ziren, gaur egun arte ailegatu dira, ipuinei esker, beraz, zeuden momentu horretan, ez? Orduan, jolastu nahi izan dut pixkat simbolikoa da, erromantikoa ere, baina egia da ere historian finkatuta dagoela. 8 urte eman dituzu, nolabait proiektu hau hasi zenetik, orain gauzatu den arte, 2022an hor Sitgesen estreinatu zen, justo Nafarroako hori, konkistaren 800. urte hurrenan, hori ez dakit konkista barkatu, kasualidadea izan den, ez? Bueno, nik uste kasualidadea gaur egun nik bizina izelako, ez? Eta izan sorginkeria kontu bat. Baina, polita adibidez, Loarreko gazteluan ere grabatu genuela, gaztelu Nafarra, ez? Antxo, hirugarrena egindako horraino Nafarroa aigatzen zen, Nafarroko erresuma horraino aigatzen zen garaikoa. Eta, esan dezakegu Nafarroan grabatu dela, Nafarroko erreinuan grabatu dela pelikula guztia, ez? Eta, polita da ere pentsamendu hori. Hemen behin Navarraldeko kidekin egiten dutela ez egitez hau zituzun, Nafarroko nolabait ere historia eta dute, eta haiek erraten zuten, Paul, igual momenturen batean ere, Amaiurko bataia horren pelikula bat beharko dela, ez dakit hor guztien duen bai gainean. Nor daki. Polita litzateke, ez? Amaiurreko pelikula bat egin, edo Gasteizko bataiako pelikula bat egin, hori ere ondo legoke, baina, ni Gasteizarra izan da gainera, Martin Txipiaren pelikula bat egitea asko gustatuko litzaidake, baina, bakizu pelikula hauek garestiak dira, zeia da altzatzen, baina ea iratik presidente bat jartzen duen, ez? Nor daki. Guapo legoke, bai. Hain zuzen ere, irati hemen aipatzen zenuen, ez dakit laudorio bat, gora zarre bat edo behintzat saiatzen da harrotasun batetik gure mitologia hori berreskuratzen, zuk behin baino gehiagotan egin duzun lan hori da ez, gure ez dakit folklorea, mitoak erabiltzea, eta ez dakit galdetu nahi dizun, Paul, zure inpresioa da, horretaz ere harro egon behar garela nolabait? Erran nahi dut, batzutan igual ez dugu apreziatzen, baino ez dakit nik herri guziek baduten, ez?
Bueno, nik uste herri guztiek dauzkatela leyenda eta mitoak, ez? Eta kulturan eta hizkuntzan ere daude oso errotutak. Ni pentsatu nahi dut, adibidez, euskal mitologia ekarri mantendu, bueno, pelikulan badago esaldi bat, esaten duena izena duen guztia bada, ez? Eta izen hoiek, izaki hoiek, deidade natural hoiek, hain sakonki errotutak daudela euskal paraje naturaletan, haien izenak mantendu dira euskerari esker. Elezaharren transmisioari esker, ez? Era batean. Baina euskerare mantendu egin da orografia naturalari esker, era batean, ez? Nola, garai guztietako jendea bizi iraunden eta defendatu duen, arresi naturalak duen bai baiengatik, bai mendiengatik eta bar, duen herri hau, ez? Ordan nik uste dut polita dela pentsatzea hori, ez? Nola naturari esker erabatean mantendu dugu ere hizkuntza, baina hizkuntzaren bitartez mantendu egin zaizkigu deidade natural eta mitologiko hoien izenak, ez? Erabatean. Eta, bueno, zirkulo hori itxe egiten da. Niretzako mitologiak beti altxorra asko dauzka, osea, simbolikoki herrien bueno, identitate eta mundua ikusteko froga bat dira, eta gure beldurren bueno, zer garen gizakiak pixkatera batean azaltzen dute, ez? Pixkat gure beldurrak, gure iluntasunak, beti, euskal mitologia guztietako ipuinak, gaur egun bigenteak dira horregatik, funtzionatzen dutelako. Naiz eta milaka urteko ipuinak izan, gaur egun ere funtzionatzen dute. Eta, bueno, jende askok pentsatzen du gauza infantilak direla eta bar, baina hor simbolikoki eta antropologikoki etekin handia dago. Adibidez, gure kasuan, Mari Jainkosaren irudia edo pertsonaia eukitzea oso arrara da Europako mitologietan. Zeda, Ama Jainkosaren fosil bizidun bat, migrazio indo-europearrak etorri baino lehen, Europan zegoen erlijio matriarkal baten arrastoa delako. Eta Ama Jainkosa hori, nola mantendu den beste mitologia batzuetako Ama Jainkosetan, Isis Egipton, edo Babilonian Istar, edo Grezian incluso Maria, Jesusen ama, dala zeruaren ama, oza, jainkoaren ama. Oza, hor dagoen simbologia hori oso indartsua da. Baina Mari Jainkosan eta Mari Jainkosaren ipuinetan aurkitzen ditugu jainkosa guzti horien elementuak. Hor antropologikoki oso interesgarria da eta jo, sekulako altxorra daukagu niretzako. Eta bueno, da pelikulan ere gauza bat izan dela Mariri ohorezko pelikula bat ere, ez? Edo irudi horreri ohorezko pelikula bat. Zer eta, produkzio handiko pelikula bat, ez? Efektu espezialekin, bueno, aktorekin ere bai, reparto bikain batekin, ikuste dut, eskitxukuna eta landua, eta erraten genuen bezala, hori, munduko pantailetara eramanez, zer eta euskal mitologia. Paul, bai akaso, ez dakit, galdetzeagatik nolabait ere hor, ez dakit, eztabaida egon daiteke momentu batean honek ekartzen alduela mitologia honen gure kulturaren nolabaiteko ez dakit, merkantilizazio bat, edo akaso esportatzen dugula gure kultura eta badakizu, gero honek ekartzen du, nizer dakit, ez? Egitea souvenirrak Marirekin eta hau eta beste, bueno, ez dakit hor kezkaren bat izan duzuen edo horrekin. Bueno, ez dakit zer den txarrago, jendeak ez ezagutzea eta, bueno, edo mundura zabaltzea, ez? Ez dakit nik nekazari batek tomateak badauzka ez ditu berarentzako bakarrik. Edo ez ditu ematen eta jazta, saldo egiten ditu ere, bada forma bat konpartitzeko, ez? Nik uste merkantil induna da zabaldu eta partekatu erabatean, ez?
Gainera, saiatu garelako izaten, alik eta fidelen, euskal mitologiako ipuinekin, eta bereziki euskararekin, ez? Nola, merkantilistak izan bagenu, egingo genukeen gazteleraz, edo ingelesez, ez? Hola delako saltzeko errezen. Baina nik oso fidel izan nahi dut horrekin, nire hizkuntza delako hasteko, eta bigarren, elezar guzti horiek etorri zaizkidalako niri euskararen bitartez, ez? Orduan, ez dakit, mito horiek eta ipuin horiek hain daude euskararekin lotutak, izakien izenak, lekuen izenak, dauden esamoldea, ez? Orduan, ezin ziteken beste forma batan izan. Eta gero bestalde, historiarekin fidelak izateko, garai horretan euskaraz egiten zen Nafarroko erresuman, ez? Orduan, proton, oraindik ezen Nafarroko erresuma, zen Iruñako proto erresuma. Orduan, ez dakit, niretako euskaraz izan bartzuen guztiz, ez egon beste formarik, eta borroka izan dugu horrekin, ez da erreza izan. Ekoizleek beti dabiltza, egin dezagun gazteleraz, jarri ditzagun beste aktore batzuk famatuagoak direla eta bar, eta, lortu dugu. Nekez, orduan, arro euskal pelikula handi bat, epiko bat, bai euskal mitologia, bai euskal kultura munduarekin partekatzeko. Hemen gaudela ere, oi hartzun bat izateko. Erraten zenuena, Paul, gainera, emanaldi gehienetan ikusten alko da euskeraz, ez, azpitituluekin? Bai, kontua da, hori guk ez dugula erabakitzen. Hori exhibidoreak erabakitzen dute, areto bakoitza, zinema bakoitza eskatzen du kopia erabatean edo bestean. Guk egiten dugu defentsa, nahi dugula, bertsio originalean, eta subtituloekin, eta abar, eta alba da leku batzuetan subtitulirik gabe. Euskara hutsean, hola. Oso ulergarria da naiz, eta euskara zahar bat sortu dugun testura bat emateko mediebala eta guztiz ulergarria da. Orduan, gu eskaera egin dugu eta poza hartu dugu ikustean estatu mailako zinema gehienetan bertsio originalean doala, edo bi bertsio direla aukeratzeko, eta, pozik horregatik. Nik uste badela gauza on bat nabaritu dugu promoarekin, dela jendea ja ez dela harritzen estatu mailan euskarazko pelikulak egiten direla, ez? Lehen bazegoen galdera hori, zergatik egin duzu euskeraz? Eta ja ez dago, ja baten batek galdetzen du, baina gehiengoak onartuta dago eta jendeak ere eskertu egiten du. Honek ekarrik duena, ez dakit ez, momentu honetan mentza da, bai Espainiako telebistetan edabidetan, eta berze toki batzuetako edabidetan, Europakoetan, euskaraz hitz egitea, gure kulturaz hitz egitea, errateamen herri bat dagoela, eta hori izan da nik uste bere halako efektua, eta hori ikaragarria da, Sitgesen, ez dugu erran publikoaren saria, bertze nominazio batzuz gain, Goian ere bai, 5 nominazio izan zituen, eta hemen, erran bezala dena gainera euskaraz egina gure mitologiaz solasean, nik uste dut egundokoa. Baitere, ez dakit bertze gai bat ukitzen dena, entzun dizu zuri elkarrizketaren batean, Paul, da natura ere bai, ez? Naturari ematen zaiola bere presentzia. Ez dakit, horre ere bai aldarrikapen bat dago zentzu horretan, hau da, ez dakit, baloratu dezagun eta babestu dezagun gure natura? Bai, noski, nik guztiz elkar lotuta dago, ez? Lehen komentatu dudan izena duen guztia bada horretan, izena ematen diegu, edo izen horiek ailegatu zaizkigu deidade natural horienak, ez? Mitologiako izakiak daude guztiz errotutak naturarekin. Basa jauna basoako zaindaria da, lamiak erreken zaindariak, eta Mari, Amalurra, bere sakontzan dauden kobazuletan sugar zaindaria
niretzako naturarekin hain erlazionatuta den mitologia hauek dira ere Euskal Herrikok naturarekin daukagun lotura hori, ez beti izan gara mendizaleak eta bueno, natura hori daukagu ere pixkat, ez? Eta kasu honetan, niretzako esaldi horrek izena duen guztia bada, ere da preservazio hori non naturari izena eta izaera ematen badiogu, importantzia ematen diogu, eta horri esker mantendu egiten dugu ere, ez bakarrik gauza kultural bat mitologiarekin, baizik eta ekologiarekin ere, ez? Errespetuz, gauza ezberdin, bitxi eta heterogenio guzti horiek zaindu beti gurekin egon daitezen. Eta ez dakit, orain pentsatzen, Paul, zuk ere hortan zure karpena egin nahi izan duzu hitz horrekin, izen horrekin, nolabait ere baitere pertsonifikatu baso hori, hor ere zure ekarpena, nolabait ere izena eman basoari, izena edo izate bat, eta horrekin ere bai, akaso gehiago baloratzen dugu, errexiago, pertsonalitate bat nolabait ere ematen zaio ere espazio horri. Nik uste, Iratiren pertsonaia pixkat egiten duena da, naturalen eta gizakiaren erlazio horren solidifikazioa pertsonaia batean, era batean. Nik pertsonaia dago komiki batean oinarrituta, El ciclo de Irati, Jose Luis Landa eta Josean Muñozena, nik 80. hamarkadan naukana, eta hor bazoen ja pertsonaiak Eneko eta Irati, ez? Eta zen komik bat oso juvenila, komiki frantsesaren iruditeirekin pixkat estetikarekin, Asterix edo Perceval bezalako komikiena, eta nik pentsatzen nuen pertsonaia horiek oso interesgarriak zirela, pixkat eta elizara eramanez, gara izan ondo ezarri, justo horregako gatazkaren ondoren, eta nire mitologiako hausnarketa hori ezarriz, Mari erdialdean jarriz, eta pante hori pixkat eraikiz, jaso ditugun ipuin guzti horietan oinarrituta, eta guzti hori Iratiren ere pertsonaiaren inguruan, ez? Nola bera den erabatean, izaki mitologiko horiek biziko diren leku horren zaindari moduan, ez? Dela Iratiko oiana. Eta, bestalde, beste ipuin batzuetan ere oinarrituta dago pertsonaia, euskal mitologiako eta euskal elezaretako pertsonaietan, baina niretzako hori bada guzti horren sublimazio edo solidifikazioa. Aipatzen zenuen, Jose Muñoz Otaegi eta Juan Luis Landaren eleberri grafiko horretan, oinarrituta dagoela, Iratiren ziklo. Galdetu nahi nizun, bizket gehiago, nolabait ere filmografia, egin duzuen, erabil duzuen iruditegiaz eta nik ez dut handiz ulertzen zinez, baina badakita diez, 300 pelikula hori 300 pelikulak mantentzen duela, nolabait ere komikiaren estetika, ez dakit kasu honetan Irati pelikulan badagoen komikiaren zantzuren bat, kontserbatzen den. Oso gutxi. Egia zen, aitzakia bezala hartu dut, ibilgailu moduan, erabatean, iturburu original horretara joateko, ez? Bi pertsonaiak oso interesgarriak iruditzen zitzaizkidan, pelikulak daukan dualismoari buruz hitz egiteko, gizakiak natura, patriarkalismoa, kristautasuna, paganotasuna, visceralitatea, razionalitatea, pelikulan badaude holako Eneko Irati, ez? Bi kontzeptu beti elkar joka, eta iruditzen zitzaidan bi pertsona berreraikiz, berri bat jarriz, nire historia kontatuan nuen, orduan. Egitan ez dauka zerikusi askorik. Badaude detailetxo batzuk, baina gutxi egia zen. Rodajeri dagokionez, Paul, zer moz izan da, ez dakit, Irateko janetan eta grabatzea, ez dakit, komplikatua izan den logistika aldetik, gainera, bertze toki batzuetan, noski Nafarrotik kanpo ere ibilizarete, autonomia erkidegoan eta bar, ez dakit, zer moz bizi izan duzu, komplikatua izan da, natura nolabait ere egitar rodaje hori, baita ere, gainera, ez, guda estena handiz daude, ez dakit, nola bizi izan duzu hori? Nahiko
produkzio komplikatua izan da. Alde batetik ja finantzazioa lortzea, hori ja zaiena, eta llegatu nintzenean rodajera. Hori bai basoa, ez? Bueno, bat ez, beteko zait. Grabatu egingo dut, ja, sinisten nuen. Eta, bueno, gero, rodajea 8 aste izan ziren, imaginatu, leku paraje natural horietara ailegatzeko, nahiko komplikatu izan dela, ekipo guztiarekin hemendikara, kobatzuletara sartu, eta bar, eta bueno, jasan, ekipo esker lortu dugu, ez? Eukitun gudari hori esker, paraje horietara ailegatzeko, pelikulari epikotasun eta irudi haundi hori lortzeko behar genituen parajetara ailegatzeko, egin duten esfortzu hori esker egin dugu pelikula. Bueno, garai batzuetan ibiltzen ziren gudarosteak hor mendietan, Hannibal bai ibili zen bere elefantekin hor erromara joaten, eta bai, zinema ekipoak, ez? Aldatu da mundua. Bai, galdetu nahi nizun ere bukatzarren, kasu honetan, bueno, zuk fantasia grabatu zenuen ere bai, ukitu duzu erramentaria pelikulan, baina horrek ere komplikatzen du rodajea, erran nahi dute. Bertze pelikula batekin, bizarraki drama batekin alderatuta etxe batean kokatzen aldera, fantasia grabatzen zailagoa da, pentsatzen akaso, aktoreak berak ez duelako hainbertze interakzio, igual bertze aktore batekin, ez? Momentu batean, zeren badago hor, zerrakit, sorgin bat, eta igual aktorearentzat, ez? Pues egin behar nizarrekin muñeko batek egin behar du bere lana. Orduan ezakit horrek komplikatzen duen. Bai, noski, azkenan genero fantastikoak badauka bere zaitasuna, ez? Eta, bueno, inventiba gehiago behar da, askotan, baina niretzako da, generorik gehien gogoko duan generoa, eta bueno, eta ekipoak ere asko gozatzen du nik uste pelikula egiteko, eta sortzen diren erronkak eta bar, kreatiboki jorratzea oso interesgarria da. Sorioneku gaude, erraten nuen txiste txar horri nolabait ere jaramon eginez, sorioneku gaude, pelikula eder hau ikusteko aukera izanen dugulako gaur bertan, euskal zinema orokorren ikusten momentu hon batean dagoela, Estibaliz Urresolaren ere, 20.000 espezies de abejas hortzen, Berlinale Festivalean ikusiko da, baita ere, Maggi Barberren Claros de Bosque, beraz, bueno, nik uste dut momentu hon batean, eta kasu honetan, Paul Urquijok eta bere taldeak egin duten gauza berezi hau, euskal mitologia hartu eta modu epiko batean leyendatik, fantasiatik lantzea, eta gauza handiz kontatzeko, eta gauza handiz baloratzeko. Bai, Paul, ez dakit aukera izanen duen publikoak gaurko egunean zurekin hola elkarrizketa bat izateko donon baiten egonentzaren, pelikula aurkezten? Bueno, gaur Donostien egongo naiz, Príncipe Zinemetan, bihar Gasteizen, eta etxi Gasteizen ere. Eta, bueno, hemendik ara ibiliko naiz zola kolokio batzuk eukiko ditu, eta, bueno, interneten jarriko dut ean honen egongo naizen. Hortzen, aukera paregabea gozatzeko, eta erran bezala, gaur atxaldean nahi zuzen ere, estreinaldia pelikula honena, Irati, Paul Urquijo zuzendariak eskuartean erabili izan duen lan hau, 5 urtez gainera egina, eta orain, emaitzak. Paul Urquijo, zorionak eta mila esker handiz gaur gurean egoteagatik. Vale, eskerrik asko. Ikur ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak, kasu honetan Atarrabia, Iruñea eta Zizur Nagusia. Atarrabia Nafarroako Erreileno kofradiaren 16. kapitulua. Apirilak 2 igandea ospatuko da 10:30 hasiko da kontua agintariei harrera eginez. Zizur Nagusian 18 emakume nazioarteko egunaren harira programazio zabala prestatu dute Zizurren bertan. Martxoak batean zineforuma Pago Justorekin.
Martxoak 3-tik 20ra erakusketa, lan jardun bikoitza emakumeen lanaldiak izenekoa. Martxoaren 11an berdintasunaren aldeko lasterketa eginen da. Martxoaren 4ean Evoluzionando antzerkia eta martxoaren 8an mural bat elkarrekin ehunduko da, Eutsiezina izenekoa. Eta Iruñan helduentzako igeriketa kanpainaren 3 hileko berri baterako izen emateak ostegun honetan erekiko dira. Hiriko bortz kirol instalazioetan hastapen hobekuntza eta mantentze eskolak proposatuko dira baitere. Horretaz gain udalak 2023an hirirako 13 proiektu estrategiko diseinatzen eta bertze 6 planifikatzen lan egingo du. Iruñeko hiri agendaren barruan, gaur 2030ko batzordearen 7. bilera izan da. Bertan, 2022an ganderun urtean egindako lanaren eta ia 28 milioi euro lortu izanaren berri eman da. Iruñeak, azkenik, Beloradoko Burgos Doneiakue bideko udalerrien elkartearen zuzendaritza batzordearen bileran parte hartu du. Enrique Maia alkatea buru izan da Doneiakue bidea munduko ondare izendatu zeneko 30. urteurrena ospatzeko ekitaldiak definitzeko. Osasungintzaren apilpilea dagoen kontua, bai hemen Nafarroan eta autonomia erkidegoan orokorrean ere bai, kontu garrantzitsua azkenean ez, denentzat denei ikutzen diguna, batzuiak kaso gehiago bertzei gutxiago, hor ere egoten dira interes ekonomiko eta politiko ezberdinak, batzuk privatizatu nahiago dute, bertzek publikoaren alde egiten dute, eta hain zuzen ere, Euskal Herrian hain bertze sindikatuk publikoaren aldeko defentsa egiten ari dute, horregatik adibidez hemen Nafarroan ganden, hile honetan, oraindik ez dugu baituak kitu otsaila, manifestazio bat deitu zuten 15ean, nahiko potentean, eta martxorako manifestazio berriak prestatu dituzte SATSE, ELA, LAB, SME, Komisiones eta UGT sindikatuek, manifestazioak deitu dituzte bihar larun baterako, eguerdiko 12etan. Eta Euskal Herriko pentsionisten mugimenduak eta Euskal Autonomia Erkidegoko pentsionistak orokorrean 3 hiriburuetan mobilizatuko dira, hain zuzen ere bihar, eta haiek ere beraz deialdia egiten dute, babesten dute, eta sindikatu deitzaileekin batera, beraz, haien aldarrikapen espezifikoen alde eta adineko eta pentsiodun guztien zaintza eta osasuna bermatuko duen osasun publiko eta ezkoaren alde, aterako dira. Nik baino aize hobe esplikatuko digu, hain zuzen ere, mugimendu honetako kide den Jesus Mari Soubiesek, beraz, arratsaldeon, Jesus Mari. Eguerdion edo arratsaldeon, esan dezu baino, eguerdion. Eguerdion edo arratsaldeon, hori da, Jesus, beraz, bihar deitzen dugu manifestazioetara, eta hemen ikusten du lehenbiziko galdera da, aizu, osasun publikoaren defentsarako manifestazio batean, zergatik pentsionistek ere deitzen dute honat. Bai, guk 5 urtera matzagu, baina pandemia sortu zenetik ikusi dugu nola nagusien egoera osasun publikoan eta nola ari diren privatizatzen eta benetan egoera oso larria ikusten dugu osasun publikoan. Eta jende guztiari eragiten dio osasun publika, baina batez ere adineko jendeari. Eta pentsiodunak, Euskal Herriko mugimendu pentsionistak, atzo bertan izan zuen bilera, 4 herrialdeetako ordezkariekin, eta aspalditik da, gure herri askotan, gure plataformak eta pentsiodunak aurrean daudela, ari dira borrokatzen, nola lehen mailako arreta nola desegiten ari den, urgentziak, larrialdi zentroak, eta murrizten ari diren gauza asko. Adibidez, oraintxe bertan ematen ari diren epeak, konsultak egiteko oso luzeak dira. Adibidez, traumatologia mailan 14 hilabetekoak dira. Traumatologian jende asko dago, ezurretako minakin, emakumezko asko, lan bizitzaren ondoren, adineko jendeak larritasun handia dauzka. Eta beste arloetan gauza bera gertatzen da. Lehen arreta maila oso
gutxituta dago eta telematikoz edo telefonoz egiten diren zitak ja lehen mailan daude aurrez aurrekoaz egiten direnakin konparatuta. Hau da, gehienak egiten dira telefonoz. Orduan, ikusten dugu desegiten ari direla, desmantelatzen ari direla, eta orduan horregatik ari gara, salbatu egin behar dugu osasun publikoa. Pertsonei honek. Zerretan sumatzen duzu adibidez, ez? Pentsatzen dut, gehiago erabiltzen dutelako akaso, ez? Osasun arazo gehiago goten direlako, ez egitez, farmaziara ere gehiago joan berri zaten dire, errezetak beraz beharrezkoak dire, ez egit, nola bizitzen duzu pixkat zuek prekarietatea hau? Nahiko gaizki, jende asko ari dira kesatzen gero eta gehiago, hor daukagu Zumarran, Tolosan, Altsasun, Barainainen, baita Oreretan, Bizkaian ere Ortuellan, toki askotan, Elgoibarrin, toki askotan ari dira pentsionistak borrokatzen, ikusten dutelako edo dugulako, gero eta zerbitzua bera doala. Eta gure adinekin, askoz gehiago nabarmentzen da. Behar gehiago dauzkagulako eta jendeak akats asko dauzkatelako, noski. Jesus Mari, beraz, zuek ere deitzen duzue biharko horretan parte hartzera, baina ez dakit zuek pentsionisten mugimenduak badituzuen ere zuen aldarri espezifikoak, nola baitere zuena, zerbait ere zuen mugimendutik datorrena? Noski guk ez gera sartzen, nola antolatu behar dan osasun bidea edo osakidetza, noski. Baina, behar ditugula, arretak, trabajo de cuidado esaten dana, nagusien arretak, erresidentziak eta soziosanitario zerbitzu guztiak esaten dana. Orduan, hor gu kokatzen gara, adibidez, Espainiako beste herrialdeetan, erkidegotan, dago geriatria zentro guztietan, ambulategi guztietan dago geriatria. Euskal Herrian ez daukagu. Daukagu, gero eta beragoaz, pediatria, daukagu lehen arreta, mediko de familia esaten dana, baina olako gauza espezifikoak noski gureak dira. Eta naiz eta konbokatoria hau edo deialdi hau izan ere, sindikatuek bere aldarrikapenak egiten dituzte, guretzat ere oso ona da. Langileak egon behar dira bere eskubideakin, oraintxe bertan ikusten dugu behin-behineko kontratuak erdia baino gehiago dira. 50% baino gehiagoko behin-behineko kontratuak. Osea, horrela ezin da ibili. Beti egongo dira behin-behineko kontratu batzuk, baina hainbeste. Eta orduan, laga eginda edo utzi eginda osasun publikoa privatizaziora jo dute, beharrak betetzeko eta azkenean hau atzera eta atzera goaz. Eta orduan hor larritasun handia ikusten dugu. Batez ere, adineko jendentzat. Eskatuko duzu, beraz, zuek geriatriako arreta ere gehitzea? Biharko manifestazioan gaude, osasun publikoa defentzan. Baina esaten ari naiz, nola behera atzeragoa zen, baita ere erresidentzian. Erresidentziatarako guk eskatzen duguna da, medikoak eta medikoa arreta izan behar dela osakidetzarekin edo osasunbidearekin. Han ez dakit nor joaten da, sartuta egon behar da bentsat medikoaren hartatzeko behar diren guztiak zuzenean osasunbidea edo osakidetzaren bitartez. Jesus Mari, kontatzen zigun bezala, pandemia ezkeroztik zaintza krisia nolabaitere azaleratu egin da, beti hor egon da nolabaitere ez, esparru horren prekarietatea, baino egia da pandemiarekin ikusi genuela nolabaitere zuzenean eta ze agerikoa zen
zaharretxetan zegoen baldintzak nolakoak ziren, baita ere, ez? Aurre eskoletan ze baldintzetan zauden erietxeetan, bueno, ez? Nolabait ere osasunarekin zer ikusia duen esparru guzti horietan ikusi genuen prekarietate bat. Jesus Mari, badakite ezin gara hemen analisi ikaragarri sakonetan sartu, baina, bueno, gutxi gora bera, nondik uste duzu datorrela egoera prekario hau, ez? Nondik dator osasun bidea eta osakidetza egotea dagoen egoera horretan? Bueno, hori atzeti dator, ez da, pandemiak agerian utzi du, eta askotan esaten dute, karamba, inork etzekien nola zetorren hau, baina adibidez, Europa mailan, 100.000 biztanlegoko 4,1 daude, 4,1 OE daude 100.000 biztanleko, eta Euskal Herrian, hemen Baskongadatan daude 3,7, Nafarroan 3, antzekoa, 2,7 eta Euskal Herrian 3,1, eta Europan da 4,1. Orduan hor ere atzera gaude. Ez bakarrik pandemiak arrepaitu gaituztelako ez uste batean. Noski badakigu pandemiak inork etzekiela nola eragingo zuen. Baina ja aldez aurretik zetozten hainbeste murrizketak agerian utzi zituen. Eta hori ezin dute ukatu. Sortu dana hemen zaharretxetan edo erresidentzia lotxagarria izan zen. Espainia osoan, baina Euskal Herrian ere, bai. Hau ez da oasis bat. Eta hor nik uste dut ardura dutela Nafarroako gobernuak eta hemen Gasteizko gobernuak. Eta hor neurriak hartu behar dira. Ezin gora horrela jarraitu. Eta horregatik guk, noski, esan den lehen, ez gara osakidetza antolatzen. Ez dugu hori ez da gure lana, baina bai, eskatzea, egon behar direla, egon behar diren arreta guztiak eta ambulategiak ezin direla itxi eta ezin dela murriztu privatizazioaren onurarako. Ez dakit hor zein dabiltzan, fondo asko dabiltza hor, fondo buitre eta asko dabiltza hor, atzetik. Eta hori moztu egin behar da. Ez dakit, Jesus Mari, zu landa eremukoa zaren edo hirikoa, baina bai egia da, aipatzen zen landa eremuan honek ere, baduela bere aldaera, ez? Nolabait ere hor ere eragiten duela, ez dakit modu berezian, baina bueno, bai modu gordin batean, zeren azkenean landa eremuan ez badugu guk ere berehalako arreta bat, ez baldin badugu gure inguruan, ez? Mediku bat, orduen, bueno, kotxe hartu behar da, horrek zailtzen du, eta horrek ekartzen ditu, arazo larriak, ez? Bat egoera larri batean badago, istripu bat izan duena edo, eta ez du tokian bertan nolabait ere, bueno, hortzen arriskuak igotzen dira, ez? Eta uste dut, okerrezpanago, osasuneko sailburuak bere garaian errantzuela Jesus Mari kultura berri bat behar genuela, uste dut hitzoiek erabili zituela, ez? Eta horrekin nonbait justifikatzen zuen, aizu, akaso landa eremuan mediku batzuk kendu beharko direla. Bueno, a ber, hori betiko leloa da, eta hor Gipuzkoan argi ageri da nola, zerbitzua ez dute kendu. Bai, Zumarragan eta toki askotan esaten dite, bai, baina hemendik aurrera joan behar zarete ez daki ze herriraino. Eta herri, nik ez dut esango, bi bizi diren tokian mediku bat izango dutela, baina noski, horre eskualdeko herri txukunenean horre egon behar du arreta, ezta? Eta orduan orain ari dira kentzen Zumarran bertan, pentsatu, joan zaitezte ez daki noraino, eta hori ezin da. Araban ere gauza antzekoak gertatzen da. Laudiokoak joan behar dira Galdako oraino. Eta autobusean ematen dituzte 2 ordu. Bueltak ematen, ez daki zenbat geltokitik pasatu behar diren, ara juteko. Eta, karo, adineko jendeak, eta ez naiz ari esaten ari herri txiki batean. Llodio eta Amurriok 40.000 biztanle dituzte. Ez da herri txikitxo bat. Baina juntzaitxeste ara, juntzaitxeste ona, eta azkenean holako gauzak gezki jartzen dira baldarritasun bat dagoenean. Eta, bueno, nik uste dut oso aproposa dela eta beharrezkoa dela bihar kale guztia betetzea. Guk eskatzen dugu herritarrei eta noski pensionista joango gara gaina bloke bezala, painoluakin, guk gonbidatuta daude, guk ez dugu parte hartuko hitz egiten eta hori, baina gure babesa izango dute guztiz.
sindikatuak eta osasun publikoko langile guztiak. Esan genduen pandemian, beraiek egin zuten lana, pertsonal guztia eskertzen dugu eta jarraituko dugu laguntzen hor eta bultzatzen. Uste dut hori zuzendu egin behar dela eta inork ezin du ukatu, lotsagarria dela gaur egunean gertatzen ari den egoera osasun publikoan. Lotsagarria da. Azken postuan gaude Europan. Esango dute lehenean gaudela, baina azken postuan gaude. Hemen Euskal Gobernuak esaten du gero eta diru gehiago erabiltzen dela, eta egia da, urtero igotzen da presupuestoa, baina privatizazio aldetik diru asko juten da. Claro, zerbitzu ematen da privatizazioaren bitartez, eta hor diru asko galtzen da, hori garestiago da. Modu horretatik, salatzen zein den osasungintzaren egoera, osasungintzarena eta jakidetzarena gure kasuetan, eta deialdia egiten, bihar 12etan, hiriburu ezberdinetan egonen diren kontzentrazio, mobilizazio horietan parte hartzera, erraten zuen moduan, pentsionistak ere, hor egonen dire, bloke bezala gainera, osasun publikoaren defentsan, eta ikusiko dugu, kaleak hartzera, hori Jesus Mariren deialdia. Jesus Mari, bilezker hondit, gurean egotean. Zuei, eskerrik asko ba. Venga, denok bihar kalera. Hauxen dena, gaurko hemen eskaintzeko genuena, asteburu ona pasa, joan irate filma ikustera, eta astelenean hemen egonen gara berriro zuekin. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxebizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.